Lagunok ongo etorri lastu txapelen kanalera ongo etorri Total War Combat Car honetara eta bueno, betiko lez beti ongo da tutorial bat jokoan nola jokatzen den ikasi egin ahal izateko eta nahiko geldi doa nekroiak orkoak eta hoiek egia esateko ez dakit zer dira a ver. Thanks. Bueno. Man. Man. Eskerrako ez de parte aleatorioak ez dakit boten kontra esango da zakin kontra bueno.
Vale. Adeptus mecánicos. Vale. Txarrena da oso geldi doala. Hobetu dugu. Vale. A ver. Gauza ezberdinak frogatzearren. Hereje. Hau erdian beti. Gauza psikikoa.
erraza izango zen. Jokatzen dut. Ai. Ba, beno lagunok, hau hemen utziko dugu, ikusten zuen moduan jokoak ere arazoak ematen dizkigu, espero gustako zen zaizuela, eta horrengoan gehiago